Pablo González kazetaria 100 egun daramatza Polonian espetxeratuta Espainiako gobernuaren onibitziarekin, senideek eta lagunek salatu dutenez. Bideo bat argitaratu dute Euskal kazetariak Polonian 100 egun atxilotuta daramatzala salatzeko eta askoz gehiago izan daitezkeela ohartarazteko. Joan den astean Pabloren espetxealdia luzatzearen erabakiaren aurka helegitea aurkeztu zuten arren egoera aldatzeko esperantza gutxi dutela baieztatu dute. Free Pablo ekimenaren bitartez haren egoera salatzen jarraituko dute Pabloren kasua ahaztu ez dadin. Txintz.org eta osoiko.com plataformetan 51.000 sinadura bildu dituztela azaldu dute eta babes guztiak beharrezkoak direla nabarmendu dute komunikabideek eta politikariek beren egoeraren berri izan dezaten. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainak 7 ditu gaur, asteartea da eta Euskal presoei dagokienean prozesu errestauratiboetan izandako zailtasunak salatu dituzte Amaia Aizko eta Txema Matanzaz abokatuek. Munduko biktimologia erakundearen 17. nazioarteko sinposioko solasaldietako batean aritu ziren atzokoan, Donostiako kursalean gaiari heltzen. Lehen aldiz adierazi dute publikoki motivazio politikoko euskal presoek justizia errestauratiboko programetan parte hartu dutela. Espainiako espetxe erakundeek alde bakartasunez abiatutako prozesuak izan dira guztiak eta ez diete euskal preso guztiei eman horietan parte hartzeko aukerarik. Indarrean den justizia restauratiboko ereduak ohiko prozedura judiziarekin eta espetxe tratamenduarekin duen lotura salatu du Aizkok, esaterako datu horietatik abiatuta auzipetze gehiago etor daitezkela ohartarazi du eta gradu progresiorako espresuki presoei eskatzen zaizkien damua eta barkamena prozesu errestauratiboak distorsionatzen dituela salatu du abokatuak. Bestalde gaurkoan sare herritarrek agerraldia egin du gaur Gasteizen, alde batetik presoen blokeo egoera salatzeko, datuen arabera euskal presoen 36% oraindik da Espainiako espetxeetan, gartzeletan, eta horrez gain udan zehar egingo dituzten mobilizazioen berri eman dute. Estilana. Bizikidetzaren alde, bakearen alde eta salbuespeneko espetxe politika ezarrita duten euskal preso guztiak etxeratze aldera, sarek udan izango diren mobilizazio eta jardueren berri eman du. Alde batetik, 5. bizikleta martza antolatu du uztailaren 22, 23 eta 24an, eta bestetik mobilizazioak deitu ditu Gasteizen, Iruñean, Bilbon eta Donostin ekainetik hasita abuztura bitartean. Presoen eskubideen urrapenak salatzeaz ez ezik, sarek udan aurreikusitako ekimenak publikatzeko aurreikusita dago, eta ekimen horien baitan sarek pandemiaz geroztik bertan bera utzi behar izan duen bizikleta martxa berartuko du, Euskal Herriko herri desberdinetatik pasatuko dena, eta horrez gain Euskal Hiriburuetan ere ekimen desberdinak aurreikusiko dira, batez ere jaien datetan, bai Iruñean, bai Bilbon, Donostian eta bai Gasteizen. Eta iazko maiatzaren 7an Bilbon atxilotu zituzten 7 gazteen aurkako epaiketa hasiko da datorren asteazkenean. 20.000 eurotik gorako izunak eta urtebete eta urte erdi arteko kartzela zigorrak eskatzen dizkiete Ernaiko auzipetuei, eta Ernaik salatu du 7 gazteren aurkako epaiketa hau gezurriz beterik dagoela. Ane alaba daukagu pantailaren beste aldean, eguerdion, Ane? Eguerdion. Aipatu dugu ez da, larun batean mobilizaziora deitu zenuten, auzipetuei babasa emateko, eta behin eta berriro errepikatzen duzuena da, gezurrez beteriko prozesua izaten ari dela, eta muntaia polizialtzat ere hartzen duzuela egoera. Zergaitik? Alde batetik, guk egiten dugun irakurketa, bada, atestatua gezurrez beterik dagoela, gaindimentsionatua dagoela guztiz, haiena izan zelako bortizkeria eta ez gurea, eta argi dago haiek izan zirelako 60 gazte baino gehiago zauritu zituztenak, horietako 2 ospitaletik pasatzera behartuak ikusi zutenak haien burua, eta guk egin genuen bakarra izan zen gure bizitzen alde borrokatzea eta
eta borrokatzea zilegia da, gure eskubidea da, eta beraz ez dagoela epaiketa posiblerik hori judizializatzeko. Aipatu dugu datorren asteazkenean hasiko dela epaiketa hori, zer espero duzue? Justizia aldetik ezer gutxi, baina prozesu guzti honetan bai ikusi dugu mugimendu soziala eta hainbat lan gatazketan ibilitakoak ere gurekin daudela, ez dela kasu isolatua eta beraz herri mugimendu moduan aurre egitearen beharra eta batera erantzuteak azkenean guri zilegitasuna osoa ematen ari digulako eta benetan erridikuloa suertatzen ari da epaiketa bera. Aipatu duzu ez dela kasu isolatua, azken egun eta hilabeteotan salatu duzu baita ere gizarte mugimenduen aurkako errepresioaren gorakada nabarmena izan dela, zertan antzeman duzue? Esaten dugu gure ez delako judizializatzen den kasu bakarra gure eskubideen defentsan kaleak hartzeagatik, ez? Ikusi dugu lan gatazka ezberdinetan, ikusi dugu erresidentziako langileetan, Tubacexen kasuan, Iruñerriko mugimendu feministaren kasuan bere berezitasunekin, ez? Nafarroan ertzaintza ez delako gorputz poliziala, baina baita badago, ez? Mugimendu sozialak zapaldu eta sortzen ari diren mugimendu eta sinergia guztiak isilarazi eta alderdiek baduten eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak duen arduragabekeria estaltzea, baina ez duten abilatzen. Kartzela zigorren aurrean egon daitezke 7 auziperatu hauek, baita ere aipatu dugu, 20.000 eurotik gorako isunen aurrean ere, horri aurre egiteko diru bilketa abiatu duzu, zer moduz doa? Elkartasuna nabarmena izan da? Bai, egia esan, dinamika osoan zehar egon delako elkartasun ekonomikoa adierazteko ere tartea, baina, azken bultzada bat ere beharrezkoa dugu, eta ikusten ari delako, ez? Jazarpen modu berri bat badela ekonomikoa, gazteoi bereziki eragina eragiten diguna, eta horri aurre egiteko kanpaina jarri dugu martxan, kontu korronte bat, elkartasuna modu askotaz adierazi aldelako, eta hau badelako ere bat, eta animatzen zaituztegu horretan jarraitzea, momentuz jendea oso ongi hartu du iniziatiba eta horrela jarraitzea espero dugu. Aurreko urteko testuingurua, pandemia testuinguruan egindako manifestazio horretan izan ziren atxilotuak eta baita ere aipatu duzun bezala zaurituak ere, larrialdi egoeran gaude, hori izan zen manifestazioaren leloa eta urte baten ondoren prekarietate eta gazte prekarietatearekin lotuta, zein izango zenuke dela egoera gaur egun? Argi dago egoera ez dela ezertxo ere hobetu, esan genezake inkluso okerrera joan dela, eta ikusi dugu pasaren urtean hain agerikoa ezen osasun mentalaren kaskartzeari dagokionez, eta urte osoan zehar ere ibili gara hori salatzen, baina baita ikusi dugu ez soilik aste hongan, baizik eta gizartearen orokortasuna bizitzen ari dituen oztopo berri hoiek, gure bizitza duinak garatzeko oztopo geroz eta handiago bilakatzen ari direla, eta hoiek dira argiaren prezioen igoera, bada orokorrean, ez? Bizitzaren garestitzea, eta, krisi klimatikoaren aurrean inmobilismoa, eta, gobernuek hartzen ari duten postura, badela kapitalaren mesedetan jardun, eta herria eta langile klasearen interesak inondik inora ez defendatu. Datorren astean egingo den epaiketa horren zain, berri gehiagoren zain geldituko gara, Ane Alaba, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta indarkeria matxistari dagokionean, 6 gizonezko atxilotu dituzte asteburuan zehar. Atxilotutako 4 Gasteizen antzeman dituzte, eta beste 2 Tuteran eta Donostiako Herrera auzoan. Gasteizen izandako erasoetako bat sexu erasoa izan da, emakumezko bati ukituak egin izana leporatuta antzeman dute gizona. Eta bestalde jende andana atera da kalera, Beasaingo sexu erasoa salatzera, ertzaintza gertatutakoa ikertzen ari da, eta udalak elkartasuna adierazi dio biktimari.
Eta etxebizitzaren aferan, Hego Euskal Herrian azken 3 hilekoan nabarmen egin dute gora etxegabetzeek, guztira 282 etxegabetze izan dira, iazko datuekin alderatuta 106 egin dute gora. Informazio gehiagoren bila. Etxebizitza, eskubidea, etxebizitza, eskubidea, Eta 100 egun betetzen dira gaurkoan, Berangon kokatzen den eta Irizar taldearen parte den Alkonza enpresako dozenaka langileek greba mugagabea hasi zutenetik, izan ere otsailean enpresak erabaki zuen 25 langileren aurkako erea aurkeztea, 25 langile horiek kaleratzea eta kaleratze horien aurka egiteko hasi zuten greba. Esan bezala, gaurkoan 100. eguna dute. 100. egunean gauz. Eta beti bezala, goizeko 6:30 horrela etorri dira furgoak, akordonatu dute leku bat, eta gero saiatu dira atea irekitzen, baina atea zen irekitzen gaur. Joan dira sarrera nagusira, akordonatu dute guztiak, mehatxatu gaituzte, guztiei, ezin genula hitz egin, ez oiukatu, ez ezer. Eta, etorri da autobusa, ikusten den bezala bideoan, eta sartu dira ate nagusitik. Irizaren partetik ez dakigu ezer, eta Alkontzaren zuzendaritzak ere ez digu ez batzarrik ez egiten. Nor gestion ere ez du deitzen, ez ezer. Así que berdin jarraitzen dugu oraintxe bertan. Eta lan-istripuak ere gaur albiste, lan-istripu hilgarriak hain zuzen ere, izan ere 2 langile hil dira Garezko esne ustiategi batean. Hildakoek 45 eta 36 urte zituzten. Senyorio de Zarria taldearen esne ustiategi batean gertatu da lan-istripu hilgarria. Nafarroako gobernuak zabaldutako informazioaren arabera, hutsik zegoen minda biltegi batean izurbidean harraparuturik geratu dira langileak. Foruzainek ikerketa bat abiatu dute, ez beharra zer nola gertatu den argitzeko. Eta bestalde, joan den maiatzaren 20an Oiokin, Nafarroan, larri zauritu zen 60 urteko langilea hil eginda astelehen honetan, Nafarroako Unibertsitate Ospitalean. Zinfa konpainiaren industria nabe berriaren eraikuntzan lanean ari zela, 3 metroko altueratatik jauzi zen behargina. Nafarroako Ospitaleko zainketa intentsiboen unitatean egon da ordutik, baina bertan hil zen atzo. Eta nazioartea eta ekonomia gaiei helduta, Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute. Turkiaren bitartekaritzarekin Odesatik ale eta gariz kargatutako ontziak atera izateko udane arbeo. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin. Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera izateko. Kremlineko iturriak aipatuta izbeste egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralde neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen, eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту. Это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам. Ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их.
Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurreikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urrenez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoat blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Eta nazioarteko gaiekin jarraituta, Hego Amerikara begira jarriko gara, Bero Satrustegi kazetariarekin batera. Eguerdion, Bero? Eguerdion. Lehenik eta behin Latinoamerikan abortatzeko eskubidea zaritu behar gara, izan ere herrialde askotan aurrera pausoak ematen ari diren bitartean, Ipar Amerikan, batez ere Estatu Batuetan, atzerakada datorrela ematen du, eta gauzak horrela Mexiko eta Estatu Batuen arteko muga, nolabait bilakatu da eskubide baten eta delitu baten arteko muga, eta gainera, bi herrialden arteko emakumeen arteko babes eta elkartasun sareak sortzen ari dira. Zein dagoera? 50 urtez abortua legezkoa izan den herrialdetik Mexikora bidaiatu behar izatea prozesua aurrera eramateko pentsaezina zirudien duela gutxi arte, baina gertatzen ari da eta modu seguruan egin ahal izateko sareak ari dira josten. El País egunkariak gaiari buruzko erreportajea plazaratu du eta besteak beste Sandra Cardonaren hitzak jaso ditu. Cardona, Necesito Abortar Mexiko elkartearen sortzaileetako bat da, eta adierazi du erabakitzeko eskubidearen aldeko mugaz gaindiko mugimenduak ari direla sortzen. Azken hilabeteetan laguntza eskaerak jaso dituzte Estatu Batuetako 6 estatutatik. Horien artean Arizona, Louisiana eta Texas. Otsailetik, Estatu Batuetatik 10 emakume jaso dituztela esan du, baina noski, bidaiatzeko baliabideak eta aukerak ez dira berdinak emakume guztientzako. Horregatik, Mexikotik ahalik eta informazio gehien helarazteko moduak bilatu nahi dituzte eta laguntzeko bideak aztertzen ari dira. Horixe abortuari dagokionean, Kolonbiari buruz ere hitz egin behar dugu gaurkoan. Kolonbiako hauteskundeak hizpide, izan ere Petro Ezkerreko presidente gaiak aurreikusitakoaren arabera nabarmen lortu du beto kopuru gehiena, lehen itzulian behintzat, eta orain bigarren itzulian Hernández populistarekin lehiatu beharko da. Ezkerrak ez beharra dago lehen da bizikoz duela aukera hori boterera iristeko, eta datorren igande honetan ekainaren 19 ospatuko da bigarren itzuli hori. Ezkerrak zen nolako erronkak ditu bigarren itzulirako? Hasteko eskuineko indarra den Hernándezek Petroren iraultza soziala izan zitekeena kolokan jarri du, are gehiago kontutan hartuta lehen itzulian 3. gelditu zenaren sostengua duela. Gisa honetako eskuineko populistek jakin dute Latinoamerikako beste herrialdeetan ze karta jokatu boterera iristeko, hortxe, Jair Bolsonaro Brasilen edo Bukele El Salvadorren. Kasu honetan, enpresari aberatsa den Hernándezek jomugan jarri du ustelkeriaren